Apirilaren 7tik 10era gimnastika erritmikoko etorkizun oparoa duten 4.000 gazte kirolari baino gehiago Nafarroa Arenara iritsiko dira. 3 txapelketetan lehiatzeko. Irune Zubiak kontatuko digu. Zer moduz? Ondo, arratsaldeon. Bueno, zer moduz ongi eta landa lan, ez? Bai, lan handia suposatzen digu. Bai, esan bezala 3 txapelketa direlako, gainera? Bai, lan handia da, neska ugari etorriko dira Nafarroa Arenara, eta lan handia suposatzen digu. Bai, neska, kasu honetan bakarrik neskendako lehiaketak izango direlako. Bai, txapelketa hau soilik neskak. Bai, eta bigarren edizioa? Bai, bigarren edizioa, iaz oso ondo atera zen, eta espero dugu aurten hobe izateko. Ze 3 lehiaketa dira? Taldekako txapelketa nazionala, banakako kopa, eta Espainiako koparen taldekakoen 3. fasea. Bai, hori da. Bai, eta orduan esan bezala bigarren urtea, errepikatzea horrek esan nahi du pasen urtean arrakasta izan zuela, ez? Bai, arrakasta handia izan zen, jende ugari etorri zen. Bai, gutxi gora bera kopurua badakizue. Bai, iaz 1000 gimnasta etorri ziren, eta 10.000-12.000 publiko. Aurten espero dugu 4.000 gimnasta etortzea eta publikoa hobetzea. Eta berrikuntzak daude? Bai, asko eta gainera oraindik prestakuntzetan zabiltzate, ez? Atzo izan zen aurkezpen. Bai, atzo izan zen... Zenuten, bai, eta gainera streaming bidez jarraitzeko aukera izan zen. Bai. Partaidetza orduan esan duzu badakizue gainera pixka bat zenbat espero duzuen aurten? Bai, 4.000 espero dugu etortzea, gutxi gora bera. Zer suposatzen du ekitaldi honek Nafarroarako? Nafarroarako eta Iruñarako diru handia suposatzen du, gimnastak oso txikiak izango dira. Bai, oso txikiak, 4, 5, 6 urte. Eta hori suposatzen du umeak bere familiarekin etorri beharko dira, hotelentzako, jatetzentzako, dendetako diru handia da. Bai, izan ere pasaren urtean, bete ziren hotelak 60%. Bai. Bai, osea, dirua da erkidegorako. Bai, diru handia da, gure kolaboratzaile bat Hoteles de Pamplona da, espero dugu hotelak beteta... Bai, zerbitzu ostalaritzan eta... Bai, denda, jatetxeak... Nafarroan, ikastetxeekin gainera ere kolaborazioak egiten dituzue. Bai, ostegunean eta ostiralean espero dugu ikastetxeak, ikastolak Nafarroarenara etortzea, eta hori, gimnastak animatu... Bai, animatzea. Bai. Hori adibidez berrikuntza da aurten edo? Bai, iaz etorre ziren baina bakarrik ostiralean. Urte honetan espero dugu 2 egunak etortzea. Eta nola izango da, irtenaldiak egingo dira ikastetxetatik, ez? Bai, irtenaldiak antolatu behar dira, hori umeak etortzea, animatzea eta gimnasia ezagutzea. Nola da guzti hau antolatzea? Lan handia da, baina Nafarroako federakundearekin kolaborazio dago, eta hori lan handia da, ume asko dira Nafarroarenan, dena ondo egon behar da, dena prestatuta, jende ugari dago, egon behar da. Baina Nafarroarenaren instalazioak onak dira? Bai, berriak dira, mantenimentu ugari dago, dena oso ondo egon behar da. Antolakuntzan orduan, federazioa dago, Nafarroaren espazioa... Txapelketaren antolatzaileak NICDO eta Espainiako federakundea da. Laguntzailea, Nafarroako federakundea ere, eta laguntzaileak Hoteles de Pamplona eta Me Gusta la Naranja. Eta gero, laguntzaile gehiago behar dira eta bilatu behar dira. Bolondres moduan. Bai. Eta orain horretan zaudete? Bai.
Bai. Eta zer suposatzen du bolondrez izateak? Voluntario ugari egon behar dira. Kalkulatzen dugu ehun gutxi gora bera. Bai. Baina gero dirua ere behar da. Antolakuntza kostatzen da. Bai. Eta ero, orduan enpresak, nahi duen enpresa kolaborazioa... Bai, deialdia egiten diez. Bai, denoi. Bai. Orain ze fasetan zaudete, azarorako denbora... Denbora falta da, baina gaur ez, baina laizter antolakuntzarekin jarri beharko dago. Buru belarri. Bai. Bai. Zu Nafarroarenan publikoari arreta eskaintzen, ibiltzen zara Nafarroarena azkenean hartzen ditu denetarik ekitaldiei dagokionez. Bai, kontzertua, kirola, denetarik. Ni publikoaren galderak erantzuten diet, telefonoz, e-mailez, gainera sarreren kontrola ere egiten dut, baina Nafarroarenak berria da, eta kezka ugari dago daude sarrerak, nola erosi sarrerak. Bai, edo zein kontu azkenean, hori berria izateak hori dakar. Bai, eta gainera ekitaldi erraldoiak, musika, mitoak ekarri dituzue. Bai, hilabete honetan egon dira Bob Dylan, egon da Mark Knopfler, Operación Triunfo, El Circo del Sol. Bai, denetarik, arlo guztietatik. Eta kasu honetan ere, 3 txapelketa eta esan bezala erraldoiak. Bai, lan ugari. Bai, baina gero emaitzetan ikusten da merezi duela. Bai, oso berria da oraindik, baina... Ez que no sé qué decir. Bai, oso horrela da, berria da, eta oraindik bigarren edizioa pixka bat dena frogatzen, ez? Pasaden urtean, hori, hor azterketa izan zen, pasa zenuten, eta orain errepikatzen da, eta berrikuntzekin. Pasaden urtean ere, streaming bidez jarraitu ahal izan zen ekitaldia. Bai, aurten ere streaming bidez jarraitu ahal da. Animatzen dugu jendeari etortzea, gimnastarekin eta gimnasiarekin gozatuko dute, baina etorri ez baduzue, ez badute nahi, streaming bidez jarrai dezakete. Eta sarrerak gaur atera dira. Bai, sarrerak gaur, salgai egongo dira 11etan. Gaur maiatzak 15, 11etan egongo dira salgai. Eta, prezioa 7 euro izango da ostegunerako, ostiralarako eta larunbatarako. 8 euro izango dira ganderako, finala da. Eta, ere abonoa egongo da salgai, 4 egunetarako 26 eurotan. Internetaren bidez? Bai, Nafarroarenako webgunean. Eta gero fizikoki pentsatzen dut baita? Bai, baita. Bai. Nafarroarena, ez dakitenentzat, kokatuta dago? Aizagerria plazan dago, Sadarren ondoan. Eta orduan dagoeneko salgai, streaming bidez jarraitu ahalko da, eta hashtag bat atera duzue. Bai, GR Pamplona 19. 19. Pasaren urtean ere izan zen hashtaga? Bai, GR Pamplona 18. Eta erantzuna izan zuen? Bai, arrakasta handia izan zuen. Bai, azkenean sare sozialak, streaminga erabiliko da, orduan ikusten da zenolako garrantzia duen. Bai, garrantzitsua da. Bai, azkenean, ekitaldi honetaz, guztiek goza dezaten. Hori da. Bai, ez dakit zerbait gehiago nabarmendu nahiko zenukeen? Jende animatzea etortzeko, gimnasiarekin gozatzeko, eta ondo pasatuko dutela. Seguraski baietz. Bai. Mi esker Irune. Eskerrik asko. Hurrengora arte. Berdin.